Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri bigarren kafera iritsi da ostirala. Mantalak etxera piztu kafe makina eta prestatu patata tortillak gaur odola ematera goazeta. Gaur ekainak 14 da, odol emaien mundu eguna. Euskadiko odol emaien elkartaren webgunean eguneratutako odol mailak aurki ditzakegu. Horrela, noiz eta zein odol taldetako donazioak behar dituzten jakin ahal izango dugu. Adibidez, azken datuen arabera, gaur premiazkoa da O negatibo, A positibo eta A negatibo odolak ematea. Odola beti izango da beharrezkoa. Ezin da laborategietan sortu, eta zure eskuzabaltasunak bizitzak salba ditzake. Beraz, badakizu, ahal baduzu behintzat, eman odola. Ezin dut besterik egin, benetan ezin dut. Odolik gabe geratu nire zainei begiratu, eta zagutzen ez ditudan. Arramantzu hauetara malkoak zabaldu, erabat jartu ez daitezen. Iragana gara gure odola gara, hiltzen ikusi dugun jendea gara, hobetu gaituzten liburuak gara, pozarren gara besteak. Jorge Luis Borgesen hitzak dira horiek. Odola behin baina gehiagotan aipatu zuen idazle argentinarrak bere testuetan. Ez jakintasunez eta zorigaitzez doa zure odola itsasoarekin topu egiten ez duen ibai sekretuen sistema batetik. Gaurko egunez hiltzen Borges, 1986an. Ipuinak, saiakerak eta olerkiak idatzi zituen batez ere. Latinoamerikako literaturaren egile ospetsuenetarikoa da, eta Julio Cortázarrekin batera, idazle argentinarrik famatuena. Cantaba Gardel y entre citas de Borges Evita bailaba con Freud. Ya llovió desde aquel chaparrón hasta hoy. Hori bai, ez litzateke asko poztuko gure saioan bere jaiotza aipatu dugula jakingo balu. Borgesek esan omen zuen, ez zuela ulertzen nola sentitu daiteke norbait euskaldun izateaz harro. Euskaldunak beltzak baino balia ezinagoak iruditzen zaizkit, eta begira beltzek esklabu izateko beste ezertarako ez dutela balio izan. Euskal borondateaz hitz egiten da, euskal buru gogorkeriaz, eta zertarako balio izan dizue, espainiarrak edo frantsesak izateko besterik ez. Margolari gaitzesgarriak eta Unamuno bezalako idazle jasangaitza ekoitzi dituzte. Sortu duten gainerakoa, pilotari onak dira. Begira, gauza bat egingo dugu Borgesen mamuak ez gaitzan madarikatu. Ez zaitugu gehiago aipatuko Borges jauna. Lurra harin bekizu. I'm coming up only to hold you under. Ez dugu gehiago aipatuko, baina... A ber, Unamuno jasangaitza zela ere horregala doso gaitezke Borgesekin. Beste gabe. And to know you is hard, we wonder. Borgesekia ezin du odol emaile izan, baina zuek bai. Beraz, bada ezpada, urrengo egunetan odol motaren mailak aldatzen joaten badira, kuskusiatu esan dizuegun bezala odol emailen webgunea. Bertan, baliabide ugari edukiko dituzu eta apuntatu, donantesdesangre.eus. .eus esan duzu? Bai, .eus. Begira, gaur bertan duela 11 urte, 2013ko ekainaren 14an Euskararen interneteko .eus domeinua onartu zuen ikane erakundeak. .eus fundazioak bultzatutako ekimena izan zen, eta 2014ko apirilean domeinua abian jarri eta ekainean aktibatu ziren lehen webguneak. 10 urtetxo betetzen ditu beraz, .eus domeinuak. Ordutik, pixkanaka, ekosistema handitzen joan da. Behatokia, labur.eus, kodeposia, ni.eus, edo Gladys sariak sortu dituzte. Gaur paumak isatxa zabaldu du talumak bere baitan egon mundu
eta traumak pertsegitzen gaitugu belaunak. Gladisariak emakumeak esparru teknologikoan sartzea sustatzen du. Ondorioz, emakumeen presentzia aragotzen dute ingurune digitalean lan egiten duten emakumeen funtsezko zeregina aitortzen dute eta azken finean gizarte digitalaren eraikuntzan berdintasun irizpideekin parte hartzea sustatzen dute. Ziur gustuko izango zutela ekimen hau gaurko egunez, 1981ko ekainaren 14an, Suitzan elkartu ziren 500.000 emakumeek. Izan ere, sekulako greba feminista egin zuten eta elkarrekin kalera atera ziren. 10 urte lehenago egun berean herrialdeko konstituzioan txertatutako genero berdintasunaren inguruko artikuluak aplikatzeko eskatu zuten. Batik bat, soldata arrakala eta sexo diskriminazioa ezabatzea. Mobilizazio eguna bultzada handia izan zen Suitzako mugimendu feministarentzat. Tradizioak traizionatzean, hileak puntan jartzean, erratzak utzi, da mikrofonoak hartzean egan egitea. Ez digute esango, zer egin, nola esan, nola egin, da zer izan, zer egin, nola esan, nola egin, zer izan. Eta horrelako mobilizazioen inguruan asko idatzitakoa da gaurko egunez jaiotako beste idazle bat. Bibian Gornik, estatu batuar kazetari, idazle eta aktivista feminista, edo hitz bakarrean esateko, erreferentea. Familia langile ezkertiar batean jaio zen 1935ko New Yorken. Feminismoaren bidez politikan sartu eta ama-alaben arteko harremanak kezka politikorako eta autodeskubrimendurako iturri bilakatu zituen. Ozka egin nahi diet bere garuneko perpause egiturei. Idatzi zuen Approaching Eye Level liburuan, eta ezin dut esaldi hau burutik kendu. 2018an, Zilarrezko Euskadi saria jaso zuen. Eider Rodriguezekin elkarbanatu zuen garaikurra. Gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, zare gabearen kateatuago gaue. Ba horrelaxe sare eginez iritsi gara ostiralera. Batu zaitez zuek ere, gure sarera oso goxu egoten da hemen, beraz etorri. Gaur, gonbidatu paregabeak ditugu eta. Josu Iztueta dator, bizikletan ematen duen askatasuna barkatu, eta bizikleta elektrikoak ematen duen dependentzia. Horri tiraka arituko gara, eta hemen dator, bizikleta eskutan dakarrela, gure laborategian sartzen, Josu Iztueta, hau sinkronizazioa. Oideko trastoa Iztueta, nuko haula letxe. Niñak elkarlo. Eta gero kafe hutsa hartuko dugu Gasteizko Amaia Bono Jimenez sortzaile eta aktorearekin. Baina kafe gehiagiez gero komunera ezingo du eta joan, Josuren bizikleta goztopatuko dugu. Asteburuko planen agenda ere osatu dugu, naiz eta herri askotan jada herriko festetan pentsatzen ariko zareten. Eta Arkakusok asteartean kontatu gabe utzi zituena gaur hementxe kontatuko dizkigu. Aizue, ekainak 14 ditu gaur eta ostirala da. Mantalak etxera ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Izu eta iritsi da, tamen izketan hasi gara, baina bueno, zuekin Oiana Maritorenak enbe, egunon, Oiana! Egunon! Zuekin Goiuri ezei zarandia, egunon, Goiuri! Egunon. Zuekin Josu Iztu eta bigarren abizenarekin... Azkue. Azkue, egunon, Josu! Egunon.
Eta hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 803 du. Goizak 10:16 minutu, ekainak 14, gu 4, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, naiz eta norbait hemendik ies egiteko asmotan ote da bilen, baina ez dugu kontatuko nor. Amanece, crece y entre mis manos escapa. Tiene prisa por volver a tropezar. Con la misma lógica que cierra las puertas de aquel lugar donde reina la gran mercancía y su ley moral. Sin dudar volvemos a apostar por la renuncia. En nombre del no hay alternativa. Hemen dator Rosa Palo taldearen bigarren singela Askatzea Abi taldearekin, Bilagunako Abi taldearekin edo, saiontako lagun diren Abitarrekin egin dute kolaborazioa Garestarrek eta aurreratu ere, 2 urte igaro eta lanean egon, eta gero ekainaren 26an aterako dutela euren lehen disko 10 abestiz osatutako LPA kontzeptuala izango omen da, eta hortxe ibiliko dira hainbat kolaborazio elkarbanatzen Abirekin egindakoaz gain, diskoan Abiren oso lagun ere badiren etxekalte taldeare izango delako kolaborazioan Rosa Paloko kideekin hause, atera berri dutena bigarren singela Askatzea Rosa Palo eta Abiren elkarlana. Sin dudar volvemos a apostar por la renuncia. En nombre del no hay alternativa. Ikusi ezina delakoaren boteretza egia. Hobe dugu behingoz askatzea. Eta, tira, Rosa Palo entzuten dugula, maite duten tartean ere murgildu beharko dugu. Gaur, ostirala, ekainak 14, Jana Maritorena genbe, zein da zure maite duta? Aipatuko ditut bi, maite dut ez bat eta maite dut bat. Ikusi hemen Josu bere bizikletarekin sartzen, eta nik etxian, nik egunerokotasunean bizikletara biltzen dut lanera joateko, alde batetik bestera ibiltzeko, eta egia da eraikinean badaukagula behan gelatxo bat, non bizikletak gordetzen ditugu. Oso erosoa da, alde horretatik oso ondo dago, ez dut kalean utzi behar bizikleta, baina azken aldian badago pertsona bat, bizikleta elektriko hauetako bat duena, pentsatzen dut oso garestia izango dela eta ondo zaindu nahi duela, baina karo uzten du leku hortan gurpila kandatuta. Eta orduan ni nere bizikleta atera behar deten bakoitzean, bere atera behar deta aurretik, eta karo, egia da bizikleta hauek bere pixua dutela. Eta oso erosoa goizeko 8:00 edo lanea zenean pixea erdilo, bizikleta hori ateratzia eta gero zurea, batez ere bizikleta horrekin zebestekin, txup, itaiten dezu. Eta uste dut, ezakit pertsona honek akaso ez du horretan pentsatu edo hartxo bat ustea, behintzat hitz egiteko edo moduren bat bilatzeko, ezakit pixkat erosoagoa edo igualiztuetak emango dit ideiaren bat, zer egin daitekeen. Baina, ez dut maite batzutan ez, bakoitza gurea bakarri begiratzen dugula eta ez dugula bestengan pentsatzen. Baina, beste aldetik maite dut,
pertsonek pentsatzen dutenean bestengan eta nire lagunekin egiten ditudanean ere oso plan politiak. Eta joan den larun batean oso plan politia antolatu genuen, kuadrillako lauk Bilbon, kontzertu batera junginen gugen jeinera, oso kontzertu politia izan zen, eta museoari ere bisita egiteko aukera izan genuen, baina horrez gain lagunetako batek sorpresa bezala goizerako proposamen berezi bat egin zigun, hola tazak eta margotzera jutekoa eta oso politia izan zen, eta oso egun politiak izan ziren, bai larun batekoa eta bai igandekoa, eta olakoak ere ez, eta bestengan pentsatzen duen jende hori aldamenean izatea, maite dut. Zeona. Buruzik hasiko ditu Nik maite ditut Oiana Maritorenaren betaurreko eguzkitako betaurreko berriak. Baiet. Ze top, ze. Madeiran erosin duten, baino ez dira bertakoak. Baina ez dira Madeirarekin egindakoak, ez? Ez. Kortxozkoa di. Entzuleak okatzeko kortxozkoak dira, bai. Ez dira oso... Cork. Bai. Laguna made in Cork. Uste dute Espainiko marka bat dela, parafina. Bai, ez da surf girokoa eta hola? Hombre, eske nola ez. Eske zu txurfer bat zera. Groseko ama Virginia. Zein botako du bere maite duta? Zuk. Nik asko dauzkat. Soberan dauzkat. Hasi? Venga, bat, maite dut eta maite dut eza. Bueno, maite dut, gaur oso ametxe goxoak izan ditut. Oso... esnatu eta gogoratzeko moduko hietakoak eta egia esan oso gustora negoen ametxetan, naiz eta hietan sartuko. Baina oso gustora negoen eta gozatzen dute ametxeak guai daudenean. Eta aldiz, duela egun batzuk amestu nuen zerbait, eta zen artista palestinar bat hebreoz ari zela kantuak egiten. Eta niri ikararazko impactua sortzen zidan, ze hor nabil, palestinari kantuan, herrien elkartasuna eta zapalkuntza dela eta ez dela eta bapatean nengoen oso deseroso. Nola ba, artista palestinar bat zapaltzaiaren hizkuntzan eta hor geratu nintzen kateatuta. Eta hor geratu naiz kateatuta egun hauetan ere amets horren esanaiarekin eta amets horren isladekin. Eta horregatik diot, ametxak maite ditu dela, eta batzutan ametxek uzen dizkidaten hausnarketa gordin horiek, ez daizkitela inbeste gustatzen, edo behintzat, jartzen autorola pixkat, ze pasatzen da hemen barruan ametxa hauek horrela izateko. Zorionez, lasai, ez dago artista palestinarrik bere zapaltzailearen hizkuntzan abesten. Baditut maite dut gehiago, baina gerora gutziko dituz, sandwicha egingo dut. Beraz, goiuri zen atzure maite dut. Vale, nik bigarren kafean askotan aipatu izan dut futbola gorrotatzen dudala. Eta gorrotatzen dudala futbolaren industria eta futbolaren inguruan sortzen den guztia, eta ungaismoa, eta loloismoa, eta guzti hori, ezta? Gaur, gure entzule futbol zaleak postuko dira, hau jakitean. Gaur futbolarekiko dudan gorrotua, pixka bat gutxitu da, txikitu da. Gorroto maila murrizten, ari naiz pixka bat. Kontua da, duela egun batzuk ikusi genuela edo entzun genuela, Andaluzian bazegoela emakume bat 88 urtekoa, Maria izenekoa, etxegabetu egin bertzutela, ez? Bere senarra hiltzen, eta orduan hor berdi trampa bat egin zioten, etxetik bota alizateko eta ziurrenik etxea apartamentu turistikoetara erabiltzeko eraikineko beste etxeekin egin duten bezala. Eta Mariak ezin zuen etxe hori erosi, alokairuan bizi zen bertan, renta antigua esaten den alokairua ordainduz, eta bota egin nahi zuten, eta sekulako historia tristea, 88 urterekin emakume batek egoera hau bizi behar izatea, ez? Antza denez, aste hontan, egun batean, ate joka joan zitzaizkion 3 gizon, eta Mariak atea ireki zuen, eta ana egertu ziren Cadiz Futbol Klubeko futbolariak ez barkatu, bertako presidente, eta zuzendari, eta tesorero, eta diruzain, eta ez da egitu zein, 3 gizon. Cadiz Futbol Klubekoak esatera, Maria, etxe hau erosi dugu, eta hemen jarraitu dezakezu bizitzen, hiltzen zaren arte, mantenduko dugu zure errenta lehen zure senarrak zuena direla 80 € hilabetean,
€80 hilabetean ora simboliko bezala mantenduko dugu, eta zuk jarraitu dezakezuen bizitzen, eta ez zaituzte etxe gabetuko, ze Cadiz futbol kluben izenean, etxe hau erosi dugu, eta lasai asko hemen geratu zaitezke. Eta irakurri dut hori, eta esan dut, ze ona ez, ze nire futbolarekiko gorroto mailan ere sartzen da. Dirutza hori, kapitalismo bortitza, milioiak jokalari baten truke, salerosketa horiek, eta iruditzen zait, behingoagatik, futbol talde batek dirua erabiltzea horrelako zerbait egiteko, hirian gertatzen ari den gainera ez, oso kezkatuta daude masifikazioarekin eta turistifikazioarekin eta gentrifikazioarekin, egitea herriko futbol talde batek herriarentzako horrelako zerbait, adiskidetu nau pixkat futbolarekin, baino gaurko, bihar jau itzuliko naiz futbola gorrotatzera. Enukenik orain zure gorazarre honekin jarraitu nahi, baina futbol kazetaritzan urte batzuk pasan ituen hartan Cadizko taldearekin harreman asko izatea egokitu zitzaidan, bai Real Union talde irundarraren igoera handi kontatzea egokitu zitzaidanean, baita Reala bigarren mailan zegoenean, eta igoera borroka haietan Cadizen aurka askotan araitu zenean, eta egia esan onartu beharra daukat, Cadiz badela futbol talde bat berezia zentzu guztitan, haren masa soziala, zaleen izakera, eta oso gutxitan topatzen dela futbolaren joan etorri horietan, eta gora kadiztarrek beti euskal taldeekin izan dituzten, errespetu eta detaile txiki horiek, eta uste dut, baduela, Cadizek puntu berezi bat, eta oraingo honetan ere, erakutsi dute, are garrantzitsuago den zerbaitetan, beraz, gehi bat. Hori da. Jos, iztueta, zein azure maite duta? Agit, aldatu indet. Aldatu indet. Ez da egit, segurasko aspaldiko partez bakarrik modu autonoman ibiltzea eta norberak bere buruarekin egiten ditun pakek eta tratuk eta norbere buruarekin guztua sentitzea eta, hiru aste zibili naiz eta autonomia osoan, eta sondo, gauza simpleekin guztura ibilitekela berreskuratu dut. Nik badut maite dut bat, nola baite agurtzeko ere, ze saioa bukatuta furgonet hartu eta Budapestera noa. Pare bat egon pasako ditut gidatzen. Duela 2 urte Danubi baia geisten egon nintzenean saio ontako kolaboratzaile den Angel Kuerdok 80ko hamarkadan Danubi baia geisteko erabilitako piraua bera hartu, ari eskatu, eta pirauarekin egin nuenik Danubi erdia gutxu gara bera, Alemaniatik Budapestera, eta Budapesteko arraun eta kaiak klub batean, ibai ertzean utzi nuen pirauaura ustez egun batzutan logistika eta garraio sistemaren batek pirauaura niregana Tolosaraino ekarriko zuelakoan, eta gero konturatu nintzen 4 metro terdiko piraua bat etzuela inork ekarri nahi Budapestetik ona, beraz zeni joan barko nuela bila, gasoiaren prezioekin pirauak berak baino gehiago balio du gasoiak, beraz aitzakia baliatu behar behintzat koste hori asumituta, zorbait disfrutatzeko, eta noski emozionalki niri eta zer esanik ez Angeli pirauari berreskuratzea garrantzizkoa zaiolako. Beraz, datorren astean antxe lan egitea egokitu zaidan hori baliatuta, gaur abiatuko naiz eta egun batzuetan iaia demoraldia maiera juntatuko zaigu, enaiz bigarren kafea egiten izango eta tira, horrek pena ematen dit, baina bueltatzen naizenean bueltatzen naizenean piragua bueltan ekarriko dut eta horrek ematen dit, egunotan Danubi baian bueltaskaren bat egiteko ere margena izango dut, akaso lagunen bat Trentin inguruan ere bisitatzeko eta olako road trip bat ere bada nolabait oporra ez dakit baden, baina 3 egun gidatzen pasatzeak zure lan egingo duzun leku batera bidean, bada pixkate gidatzea gustoko dugunontzako, pake latza, eta egia esan gogo biziz nago furgoneta arrankatu, eta ez dakit Frantzia osoa zeharkatzeko, ez dakit gaur Niza edo Monako inguru hartaraino iritsiko naizen, badokan leku bat gainera idealizatuta duela urte asko. Digo iso, jazta. Ez da, horri imaginatzen. Gu hemen gatuko gara. Kontatu ingo dizuet. Eta guk hemendik egin behar dugu irratsaioa. Nizatik Monakorako mendatetxo bat badago, Josu, inoiz zeharkatuko zenuen, eizue itogatu zeizuen hortik gidatzea. Hola, menditxo txiki bat dago, eta han Jonjor inguruan esango nuke eskuinetara badagoela taberna, jatetxe, restop moduko bat, eta handik barrena, jardin oso eder batzuk azpian arrokatan eta itsasoak hausten du,
Eta hor badaude hainbat pentsalari greziarren estatua batzuk. Eta badauan karteltxo bat esaten duena horrela hitz egin zuen Zaratustrak Nietzscheren lana antxe amaitu zuela Nietzschek eta daleku bat, nik 19 urterekin zapaldu nuena, orduan bagaunden aspirazio intelektualekin txoratuta eta Nietzschek uran idatzi izana kristona iruditzen zitzaigun, orain egia esan Nietzschekan Zaratustra izketan jarri izana edo ez da inbesterako, baina leku hortara bera itzultzea desmitifikatzeko baldin bada ere, gogoko zerbait dut, así que gaur aran bidaiakeko Antonio Martini deitu beharko diot bidetik esan, Antonio, nun lehetxe zitxoan Nietzscheren txoko hau, eta ea topatzen duan da uste dut gaur, inguru hartan lo egingo dudala, eta maite dut. Bai, imaginatzen deu. Esan ohi dute bidaiari bat dela aitzakik asmatzen persona hoitako bat, eta ikusi jagetu aitzaki kulturalak, emozionalak, laboralak, logistikoak, kulturalak, deretatik kompromisozkoak. Zinbesteko viajea da. Inigo kein behar. Beraz, Josuren azken bidaia entzuteko gogoare badudanez, agurtuko zaituzet, baina bidaian zehar, gure plataformetan entzungo zaituztet, eta entzungo dut Josuren nondin orakoak orain, Coldplayen Sparks kantu horrekin, utziko zaituztegu entzule, ni amarre bat egon barru hemen izango naiz bueltan, baina Goiuri, Oiana, Julen, June, Gartxot, eta beste imaten konpainian ederki hongo zarete. That's what I do. But I know I was wrong, but I won't let you down. Yes, I will. I said Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nahigabe jarri dut, Guazukton xeman Techno Mix, ez nuen Techno Mixa nahi, baina egia esan, bizikletla elektrikoa ikusita, gehiago pegatzen du Techno Mixak abesti originalako, baina. Esan dugun bezala, Josu etorri delako bizikletarekin, eta ni hemen nago tematuta berak idatziz pasadigun hola esaldi batekin. Dela bizikletak ematen duen askatasuna, eta bestetik bizikleta elektrikoak ematen duen entxufe dependentzia. Dikotomia hori oso interesgarra iruditzen zait, beraz, Josuk konta diezagula, zer eta nolatan ekarri duen gaur bizikleta elektrikoa guregana, zer eta zertan ibili den azkeneko egunetan Pirineotan, eta zer moduz dagoen? Egunen, Josu? Kaixo, egunen. Bizikleta ekarri dut, utzi egin diatelako, eskursiontarako, eta utzi dian lagunari
gutxienez bueltatu nahi diot utzi bezala, edo hobeto, odon txapuza pare bat emadizkiot entregatu baino lehen. Eta pera berean, aprobetxatu bizikleta elektrikoa edo ez. Bikurpileko inventu hori goraza egiteko, ziklo turismoari apologia egiteko, edo propaganda, edo ez dakit, 3 aste zibili naiz, Pirineotan, bene egualdetik joan naiz, Pirineo egualdetik bitxaso batetik bestera, Mediterraneora, eta iparraldetik bueltatu naiz. Eta horregatik esan dut lehen, bizikleta batek ematen duen askatasuna haundia dela. Bizikletarekin ez egit gertatzen den, Behobiarekin gertatzen dela Behobia Donosti lasterketa gerturatzen ari dela, orduan eta jende gehiago ikusten dugula korrika kalean, eta orduan jendeari pizten zaiola arra, ez? Esan ez, Behobia dator, korrika hasiko naiz. Eta udara partan ez egit Frantziako turra datorrenean ere, bizikleta gehiago ezote ditugun ikusten. Eragina eduki dezake horrelako ekitaldi batek gure hobietan. Eguraldiak, bai. Bizikleta nik uste, herri hontan bereziki, bizikleta asko egonda, bizikleta proba batzuk egun urte dituzte, bizikleta fabrikatzaileak egon dira, eta fuerteak, aipatzagatik, BH, Orbea, Zeus, asko. Bestalde, bizikleta ziklismoa bizitu du jendeak kirola bezala. Beste herri batzuk oso bizikleta zale izan dira Zarautz eta bezala, orain herri gehiago, batez ere zelaia direnak bizikleta garraio bide bezala erabiltzeko, batetik lanera, lanetik erosketak egitea, eta bueltakoan ezagiz ere egiteko. Odon hor, bereiztu litezke, bata da bizikleta eguneroko bizitzan, eozein bizikleta pedalei eraginda batetik bestea oinez baino azkarrago eramango zaituna, eta hainbat hiritan kotxea bera baino azkarrago eramango zaituena, distantzi motzetan da bar. Gero dago, herri hontan oso sustratua zikloturismoa, iandero milaka personatatzen dira errepidetara. Lagun batekin komentatzen dugu, zikloturismotik gutxi daukala, inorez dalako ermita bat ikusten geratzen, panel bat ikusten geratzen, ziklo deportistatik kiroletik gehiago daukala, jendeak behirazitulako batioak, aldapak, bataz besteko abiadurak, ez dakiz eta hola. Eta gero dago, zikloturismoa, ziklo nomadeatzea edo ziklo bidaiatzea edo izango lizatekena, hartu alforja batzuko motxila bat edo tal, da bizikleta egitea zure garraio tresna egun batzutako, egun pare batako, asteburu bateko, eta hori. Eta, nik uste hirurak, lauak diala garrantzizkoa, nik uste eguneroko bizitzan erabili izatea, da bat eta bestea bidaiatu izatea. Eta gero, biziketa elektrikoekin desatuko geha, gero badaude arazoak, lehen aipatu dituzunak ez oiana, bata da non gorde bizikleta, bizikletan erabilera kalean ez da denen gustokoa batzuk, oso era prepotentean erabiltzen dute, bizikleta lapurretak, badagor, gai bat heldu beharko litzaiokena, eta da, bizikleta merkatu txiki bat egin dugu duela demora utzi Tolosan, eta jende asko gerozten du bizikleta zar bat, erosilekutan utzializateko, baina hala ere lapurretak gertatzen dira. Eta odun, zer asmatu bat dugu, bizikleta izan dadin, garraio tresna, bintzat, disgusto bat zela potu izu eta bizikleta, kotxetik, radiokaseta laput, radiokasetik ez da. Esan nahi dut, justu alternatiba baten lapurreta erabat frustrantea da. Ezazut bizikleta zar bat zen euka batetik bestera juteko, eta hori lapurtu izu. Horrek ez dakit, ostentazioa egiteko gauza bat lapurtzea baino larria hori dutzen. Bueno, dana bat ez ditugu kontatuko, nik ekagidez bizikleta, txapuza pare bat emadizkedalako lagunari bisitatzeko. Aipatzen ari bizinela, ez leku batzutan herri batzuk, eta jendea ohituagoa dagoela bizikletan ibiltzera, eta nik gogoan dut, kulturalki, desberdintasun bitxia iruditu zitzaidala, nik Tolosan Google Maps erabiltzen balin badut, aukera desberdinak ematen dizkizu, ez? Ezakit nora joan behar dut, eta autoz dira 12 minutu, oinez dira 57, garraio publikoan 23, eta bizikletan ez dakizen bat. Eta Amsterdamera joan nintzenean lehenengo aldiz, bertan leku batera joan nahi nuen, eta Google Maps iriki nuen, eta lehenengo aukera ematen zidana,
Bizikleta zen. Aukera, gero besteak, hementxe bezala ez, jartzen zuzen oinez zenbat, auto zenbat, trenez zenbat, eta baino ja, predeterminado edo esaten den bezala, lehenengoa bizikleta da, eta hori bada ez, horrek zerbait esan nahi du, han, bizikletaz egingo dutela, posible balin bada, lehenengo aukera. Herrialde batzuk oso bizikleta zaleak izan dira, oso zelaiak izan dira. Eguraldia aitzaki bezala jarri liteke, gehiago da zelaia izatea, ez zu zarautzen ibili zaitezke noski, baino aldiz ez da egit, ibili behar badezu belauntzan, Tolosan gaude orain, belauntzako balimazea, 3 kilometro dauzkatzu baina aldapagora, edo lantegia balimado leku batean bestean. Bueno, nik uste eguraldia dela faktore bat, erliebea da beste bat, baina importanteena, azpiegitura da beste bat, eta gero norberaren konpromisoa edo agera, hori da norberak daukana. Bueno, Josuzuk esango diguzun nundik nora kontatuko diguzun, bizikletaren kontutxoak nundik nora kontatuko dizkiguzun, zegu galdera asko dauzkagu, bizikletan ibilizarela baina zer eraman duzu soinean, horrelako gauzak jakita gustatuko litzai guke, baina zure esku kontatzea, kontatu nahi duzuna, Zatika kontatu, galdera asko balima dauzkatzue, eta arteka isildugu. Bizikleta zibilitakoa naiz, eguneroko garraio bezala, kirola ere zerbait triatloian batipat, mendiko bizikleta bat guatzen naiz eskuratu nuela duela 40 urte, eskuratu ez erosi nuen iparraldean hemen etzegoenean, eta bizikletak eman dit bidai luzeak egiteko aukera, Kanadatik Mexikora, Laponia aldean, gure autobusean Nairobitarran beti eraman genituen bizikletak, batez ere inguruak ezagutzeko eta apuro batean emergentzi itxasontziak zodiak anola emateute badazpadare, gure zodiak azan bizikleta pieza baten bila joan behar bagenun, soldeatzea edo zerbaiten bila edo gasoila bukatuta bidoi batekin 20 litro ekarri behar genitun ere bai. Odon, niretzat bizikleta gauza naturala izan da. Bestea da, bidei bat planteatzea, etxetik atera eta astebete, 4 egun edo hilabete pasatzeko. Normalean, mapa baten puntu fisiko batetik, juntzaitezke noa baitea eta bidai horian hasi, edo hasi zaitezke etxean da etxera itzuli. Eta nik uste du planteamentua, bizikleta, gero nahi bat elektriko edo bestelakoa, edo ze zailtasun oza errepuesto, edo ze gauza kontutan atu adian, ustet bizikletaz juteko bi klabe daude, aukeratu ezakezu pixua desentekin bizikleta gehi ekipaia zakutuan sartuta merke ibiltzeko, hau da, lotako lekua zurekin eramatea, denda txikia esterila zakua, sukaldatzeko zurekin eramatea, sukaldatzeko, kozinatzeko, eta horrekin gozaitu autonomoago, baino 20 kilo eraman beharko dituzu. Beste da harin juteko zer dan? Hain harina dan bisa edo dirua ematea, eta odun lotako apagatu, jateko apagatu, eta juntzaitezke pila arropari gabe 6 kilokin juntzaitezke ez. Nire planteamentua zen austeroa eta autonomoa. Nirekin eman ditut gauza guztiak. Egia da, Transpireneika edo Santiago bidea edo La Plata edo Danubioko kanala egilitekela bizikletaz, eta diruaren presupuestoaren arabera jungo zea kargatuago edo ez. Egia da, harina erresago biliko zela, gehiago disfrutatuko ez zula, seguro asko. Baina, ni loiteatik oso gutxitan pagatu gehiago pagatu lo ezitxegatik. Odon, lurren loitea edo erosotasun minimo batea oitzen balimazea, lotako pagatu arba ezu 30 euro, 30 eurokin eguna pasatzen dut, 2 eguneko jana lortzen dut. Gero ere desberdina da, bakarri jutea beti da garestiagoa bi jutea, Hori beti. Zen, kanpimateko partzela edo biela batean, bintzakela balio badu 40, batentza balio du 35. Bakarriltzea garestixagoa da, otorduk egiteko ere ez da berdin sukaldatzea, etxean bakarri bizi bazea, kozinatzea.
sukaldatzen. Ja, nire kostatzen zait. Ezin dezu sukaldatu, zen sukaldea Etxean dago. Hornillo txiki bat. Bueno, odon, bakarrik ibiltzea eta modu austeroan asko merkatu ditek. Hogei euro baino gutxiago gastatu ditut egunean jaten da kanpina pagatzen. Baino, hortarako mentalizatua duzu, nik ere kasuan bizikleta elektriko eraman de, bizikletako 24 kilo pixatzea ditu, ekipaiak beste 24 kilo, odun 48 kilo dira. Oso ondo, bateria dakazu bitartean, baino erne, bateria begiratzen bazea, 48 kilo kingatuko zealako. Hori nun, gutxitu liteke, baino, gero da eguraldian arabera ere, bai. Udaran, ekipaje gutxiago emango ezu, neguan bazparea jopa gehiago, eta gero ekipamenduan, bizikleta batean eman barko dituzu arropako aldagaiak eta hola, kozinatzeko gauzak, lotako zure hoteltxoa, hoteltxo ambulantea, repuesto batzuk eta botikina. Hor badaude gauzatzuk esan deguna, gu iruro plamatengo bagenu, nire botikinak iruntza balio du, repuestoak iruntza balio dute. Hornilloa gazetara iruntza balio du. Dendak ere iruntza balio dute. Golirateke hor 6-7 kilo banatzeko moduan. Eta bestela 6-7 kiloiek nik eman ditu. Baina, bueno, hoi dia logistika planteamentuak, ez diogu inori ezer berririk esan, baina hala da, logikako agintzen du. Sentitu duen epelak Ni Bruselan bizitzen egon nintzenean, han bertan ezagutu nuen Arrasateko mutil bat, eta berari bukatu zitzaionean, hango egonaldia erabaki zuen Bruselatik Arrasatera bizikletan etorri nahi zuela, eta prestatu zituen gauzak, eta abiatu zen, eta bidaia utzi behar izan zuen, ze pixu gehiegi zeramala konturatu zen, eta ezinean, eta une batean esan zuen, bida gaizki kalkulatu dut, pixu gehiegi daramat, ez egiten bat kilo izango ziren, baina, zan bizitza leku aldatzea, ez? Eta orduan, zeraman, berarekin, dena, eta ordena gaiuak, eta liburuak, eta gauza asko, eta orduan, sekulako penarekin, utzi egin behar izan zen, eta esaten zen, noizbait egingo zuela, baina orduan konturatu zela, ordura arte etzela inkonsiente pixuak zenbateko eragina izango zuen bidaia horretan. Eta hori, Belgika Holandatik ona ez dago mendate portu handirik, nahiko zelaia da, holako bidei bat planteatzen baizu Euskal Herrian bertan edo bestakit emendikan, no? Pixua da kontutan hartu, zerbait, ez du viajea galaraziko, ingo du, zaildu, errestu, gero dago sasoia. Ni honek nire buru ezautzen dualako, 30 urtekin bizikletan da zakutuekin, 35-40 kilokin ioko nun bizita normalakin, eta orain ez, sasoia osasuna importanteagoa da, baina sasoiak zeikusia dauka, eta bizikleta bezalako traste batekin gehiago. Horregatik orain bizikleta elektrikoen garaiontan, horrek, sasoi falta edo indar falta hori ordezkatzen du ez euneko eunean, baino laguntzen du teknologiak, eta musika teknoa jarri duzu, musika teknoak batioz neurtzen dia kontzertutan, ez izan batio, bizikletan ere, bateri batean ematen dezun energia hori, akumuladore hori da gero, zu dosifikatu bat dezuna, lagungarri izan dadin, eta, hori da, invento handi bat, jende askori ateak erik izaizkio, lehen, ezin gauza batzuk egiteari utzi ziolako, eta orain, posible da, teknologiari esker. Hala ere, kontu zibili da, zen, bizikletak ere beste batzui egin diena da mundu berri bat irek, bizikletaz mendia juntzaitezke, eta lehen ez zinen juten. Odun, bizikletako mendi istripuak ugaritzen ari dira, oso errez iritsi zaitezkelako mendira, eta, ni badauzkat bomberoak eta lagunak, eta erreskateak desente ugaldu dira mendiko bizikleta istripu benak, ez, bai. Eta, gauza da karreterakoa, baina errepideetakoa, baina beste da mendia, zuk bateriakin hilo zaitezke zelatunetik ez dakin nora, baina, mendian erortzea,
erorketa tonto bat, egistatu, putzu bat, harri bat, deskuido bat, mendian ez zaude andaingo rotondan, zaude mendian. Eta mendian belauna izugatu alemazo, zaude mendian. Ondon, elektrifikazio horrek gauzak erresten ditu. Beste gauza bat, inventu badana ere da telefonoa, noski telefonoa gauza asko erresten ditu, eta jendeak hartu du ohitura txar bat da, lehen arriesgatuko lukeena baino gehiago arriesgatzekoa. Kobertura baldin badago, lehen jendeak, Pirineotan adibidez, ni mendigidari izan naiz eta erreskate batzu tokatu zaizkit. Jendeak apuratzen du, zazuk zure burua bakarrik ikusten badezu, lehen berandu da, aldapa dago, nekatua, ez da izan. Baina hain jendea pixka eta areaxo egin dezake, o egiten du, eta 112 hor dago. 112aren erabilera errezegiak dakar jendeak gehiago apuratzea. Lehen atzaldeko zortzitan buelta emango zu, baina hain, gehiago apuratuta ere, eta uste hori gure kalterako dela, gure kalterako, bai. Eta bizikleta elektrikoarekin gertatzen dara, bai, zuk pixka gehiagi azitzen batzea, edo arrotzen batzea zue buruarekin, ea gero nun geratzen zea. Eta hemen, mugikorra ipatu duzu, Josu, eta mugikorrarekin ere ibiltzen gara, mugikorra bai, baina gauean berdugu toki bat mugikorra kargatzeko, bai ala bai, bateria kontua garrantzitsuak bizikletarekin ere, bateria kontuekin, lehen aipatu duguna ez, nola moldatu. Bai, eta uste ere aprotxatu dezakegula gauzatzuk garbi esateko, ez da, kotxe elektrikoaren eztabaida hor dago, bizikleta elektrikoaren ere hor dago. Osea, bizikleta elektriko bat ez da zero karbono, ez da garbitasunaren gorena eta ezin dezuzuk eredu izan ezertan. Haugena, bizikleta bat fabrikatzea eta kotxe. Kostatzen dalako askoz gehiago. Bateria akumuladorea kostatzen da gehiago. Fabrikazio kostoiek kenduta. Ezin dezu esan, ni zero karbono, ni ez dut ezer kutsatzen bida elektrikoa da, bai baino entxufatu egiten dezu. Zuk entxufatzen dezunean, ez dakizu argindak hori datorren Naparroko eolikoetatik, Frantziako nuklearetatik, edo Iberdrolako ursaltuetatik, edo beste zentral termiko batetik, ez? Odon, guri hain garbi eruditzei gure entxufea, berdin da edo zertarako, pentsatua da nondik datorren, patineteak bezala, patineteak ugaritzen dira, eta zer, garraio alternatiba dago, fabrikatzen da errez, galtzen dira errez, mantentzen dira nekez, eta lehen oinezi joana, oain patinete elektrikoekin joa. Beraz, lehen zero zana, oain da zerbait. Piskat, gure buruen gainatzeko joera horretan, izan behar dugu zintzoak, esan behar dugu. Ni bizikleta elektrikoa daukat, baino, nunbait entxufatzen dut. Eta esan dezuna, mobilian ere, 120 daukat eta hotxe zabiltza nun entxufatuko, bizikletakin ere dosifikatu bat dezu, pentsatuz, kargatu beharko dezula, karga luze xamarra behar du, 3-4 ordu, gauetan kanpinetan kargatu ezakezu, egunez turismo bulegoetan, kafetegitan, beti galdetu egiten dezu, galdetu egiten da. Eta, igual entzule batzuk, igual ez dute garbi eukiko, bizikleta elektriko batzuk daukate bateria, hola barran, hola okertutako tuboetan, atera egiten da bateria eta hori eraman dezakezu kargatzea. Esan dezun lekutara Ni adibidez gaur honetan hori zamaniz, etxufe baten jarriko nun. Eta bestea da, bateri batzuk, biziketa batzuk, goi mailako batipat daukate bateria kuadroan nolabait biziketakin bat egiten du bateriak. Bizikleta osoa entxufatu behar duzu. Hori gertatzen zen argazki kamarekin, argazki kamarak. Zu batzuk bateria kargatzen zenun kanpinen dala, eta beste argazki kamara batzuk kamara osoa utzi bat zenun kargatzen, eta hori zailtasuna da. Zailtasuna, eta arriskua. Mugikorrekin ere lehen gertatzen zen, mugikorretan bateria kentzea zeneukan, adiez bateria izorratzen balin bazen, bateria kendu eta bateria berri bate erosi eta listo, orain nola, geroz eta mugikor, finagoak nahi ditugun, orain ja ezin dituzu banando. Hori, uste errepikatzen da, teknologiaren arrakasta hoiek,
gero bihurtzen zaizkigu arazo ere, bai, zu telefono bat dana ondo daukazu, baina bateria ez dakiz edo bizikleta bat, edo kotxe bat, ez? Odun, bai, nik uste pentsatu bat dezula teknologiak ematen dizun erraztasun aukerapen hori, baina gero danak dauka bere baino hori, ez? Zani entxufea zatzen detenean, entxufe ikuste ditu bitxulo, eta hemen balio du, hemengoak eta frantziakoak, estatu batuetan beste entxufe klase bada, baina behiratu bada ez. Pentsatu ez gutxienez entxufe horren argindagan nonbaitetik dator. Gero, norbete, hilo badaukat ingeniero atarek esaten du termiko bat ikusten denean, da, bida, hotxezeok ire kotxe elektrikoaren tubo eskapea. Ja, oza, bai, buelta bat eman behar diogu. Ordopatu dituzu bestaldean. Beraz ezin garela puztu esanez ekologikoak garen eta zero emisio eta zero zabor. Eta gu bezalako jendea gutxiago, zeren gehienok gatoz nun baitetik o goaz noa baitera. Eta hori ez duk izan behar arrotzeko motibo, baizik eta igual hemendik atestan batek esan bai, zuek asko itzikezu baina izatek gehatzen. Arrazoi dauka arek, ez gue teoria zea guztiekin, gero, koherentziak ere, diskursoaren mailakoak beharko du luke izan. Baina, justu gu espezimena, izan liteke gero, bai, nik abiatzen dut, demora askorako, nik hotxea konpartitzen dut, nik kontzertu bat zalean naiz, beste batek esan du, nik juerga zalean naiz, da beste batek nik naiz txakur lehiaketa batea. Bakoitzak daukagu joera justifikatzeko gurea. Hor, izan behar da, ez gizartea nolakoa den autokritika, noragoaz gue sisteman, baizik eta ni non nabil, zeiten dut, ispilu behiratu eta, ojo. Goizeko 11ak gainean ditugu, Josu, ez dakit azkeneko abisuren bat, edo gomendioren bat eman nahi duzun, ze denbora konturatu gabe, aurrera doa. Bizikleta elektrikoan bezala, ze konturatu gabe aurrera zoazela. Galdera pila bat zerituztela. Biana, badiztu bakarren bat, zu? Nik... Zelena aipatu ezu garajeko bizikletarena. Bai. Hori nik uste tobe dela nagusiarekin itzeitea. Bai, hori da itzegin behar dudana, baina aztuten zaibeti egia esan. Eka horrenatzen bazate, zu beste... Bada joera olakoa, joera ez, oker joera, batzuk bizikleta baten kandauak zehatzen bali madu, izurratzen badu, odun batzuk indezakete beste kandaua jarri, bera giltzarik ez du beste kandaua jarri izurratzeko. Bai, horia, sotuko ezu, zure garajetxoan folioia sotuko ezu, baina bai ez du. Bai, hobe da itzeitia eta... Haintzen, nire gurasoen eraikinean gertatu zen, bi bizilagunen arteko liskarra sortu zela, batek bizikleta uste zuelako eskatzen lotuta eta ezintzan utzi, eta orduan besteak jartzen zituen paretean horri txurietan idazten zuen bizikletak ezin dira hemen utzi, eta orduan berak erantzutea zion bazekien ze bizilagunek idatzi zuen hori, eta zure kakaren zure txakurraren kaka jaso behar dituzu, edo zure txakurrak pixe egiten du igogailuan, eta hasi ziren mokoka han bertan igogailuko folioetan jarrita, eta 3. Gerra Mundiala. Benetan? Hori getatzen da, askotan munduan nola konponduko genuken diskurso asko, eta gero bizilaguna, bikotea, edo zuk usten duzu bizikleta portalean, da nik umekotxea. Baina umekotxea beste zentzu bat dauka, eta ation baten kurpilduna aulkia beste bat dauka. Odon, zer da, zer sobran dagona portal hortan, segurasko, hitzegitea. Faltan dagoena da, hitzegitea eta konponbideak adostea. Baina hori komplikatzen dezunean, baina pasa udale batea edo diputazia da horatzea eza. Ez dakit, ascensoreko kuota espadu. Eskerrik asko, Josu, goizeko 11ak dira, eta bagoaz azken ordua ezagutzera Naiz Irratiko Estudio Zentraletara, Itxaso Leonen eskutik. Egunon, Itxaso. Bai, egunon, zuei ere.
Abian da Otxandianoren hautagaitza, gaur goizean erregistratu du EH Bilduk, lehendakari hautatzeko Gasteizko Legebiltzarrerako inbestidura saioari begira. Ostegunean izango da hori. Otxandianok berak adierazi duenez, eraldaketa nazional berri bati ekiteko beharra dago, eta horretarako metatutako jakintza eta esperientzia ere badira herri honetan, hala esan du. Bestalde jakin berri dugu Bartzelonako udaltzaingoak, unibertsitate plazan kanpatuta zeuden unibertsitarioak irten arazituela gaur goizaldean, Israelek Gazari egindako erasoaldiaren aurka protesta egiten ari ziren eta Palestinako banderak, megafonoak, lozakoak, arropa eroso eta kanpindendak zeramatzatela, protesta ekitaldi horretako parte hartzaileek atzoko iluntzeko 8 aldera kanpatu zuten. Protestak alere ordu gutxi iraundu, esan bezala goizaldeko 3 pasata udaltzaingoak erdiguneko plazatik atera dituelako bertan zeudenak. Eta ostiral honetan atera diren datu nahiko beldurgarri batzuekin amaituko dugu, 60 urtetik gorakoen artean, suizidio kasuek gora egin dute, naiz eta kasu gehienek 15 eta 29 urte bitarteko, eta 40 eta 59 urte bitarteko adintaldeetan izaten jarraitzen duten. Hala jakinarazi du Nerea Melgosa Lakuako gobernuko berdintasun, justizia eta gizarte politiketako jarduneko sailburuak. ASAFES osasun mentaleko arazoak dituzten pertsonen eta senideen Arabako elkarteak antolatutako 6. mintegian izan da. Jarduneko sailburuak adierazi duenez, suizidioaren prebentzioa ez dagokie profesionalei soilik, izan ere pentsamendu suizidak dituen pertsona baten inguruko edozeinek lagun dezake. Eta trafikoan ez dugu ezer aipatzekorik, ematen du lasai esnatu direla ostiral honetan errepideak, beraz, goazen eguraldiaren informazioa entzutera Iker Ibarluzearen eskutik. Atzoko onaldiaren ondoren ostiral honetan berriz ere eguraldiak kaskarrera egingo du. Goizean erdi eta goi mailako hodeiak ostarteekin tartekatuko dira, baina ostarteak nagusi izango direnez eguraldi atsegina eta argia nagusituko zaigu. Hala ere, arratsaldeko lehen ordutik aurrera mendebaldetik fronte bat gerturatuko da. Arratsalde erdirako zerua estalirik utziko du eta euritara joko du. Zaparradak, esan bezala, arratsalde erditik aurrera emango dira eta mendebaldetik ekialdera mugituko dira, gehien bat kantauri isurialdean botako duelarik, uneren batean zaparrada mardu xamar bat edo beste botatzea baztertu gabe. Hala ere, gau partean, behin frontea pasa ostean, euria nabarmen gutxituko du, naiz eta kantauri isurialdean tarteka euri txiki pixka bat geratuko den. Haizeak goizean egotik joko du, arratsaldeko lehen orduan ipar mendebaldera egingo da eta lurralde osora zabalduko da, eta temperatura minimoek gora egingo dute, maksimoetan aldiz kantauri isurialdean behera, baina Nafarroa erdietakoan eta Errobailaran oraindik goraka jarraituko dute, minimoak 9 eta 17 gradu bitartean mugituko dira, bereziki herriberan gaua nahiko epela izango delarik, maksimoak kantauri isurialdean 22 eta 26 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 25 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko direlarik, eta altuenak aldiz herriberan. Besterik ez, eskerrik asko eta asteburuan guztiei. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraitu behar dugu, hemen kontua da, aste honetan arkakusu izan genuela gurean, baino edukizuela, egin izketan, eta arkakus hori asko interesgarriagoa iruditu zitzaiola musika hitz egitea eta bere asteko gaiak alde batera utzi zituela. Atordan segenean arkakuso, oso ondo, posten gara, gure kolaboratzailean arteko dinamika eta konplizitate honekin pozik gaude, baina zure gaiak zer, eta orduan esan zigun, ostiralean kontatuko dizkizuet eta horixe egingo du. Goazen ezagutzera, arkakusok zer demontre kontatu behar digun gaurkoan. Joan den aste artean ezken nuen arkakusorekin haren gaietan murgiltzeko tarterik izan, ze arkakuso giroan ibili ginelako, baina tira tartetxo hartu dugu, berarekin arrain euriaz edo horrelako zerbait eta hitz egiteko, beraz, It's Raining Men, It's Raining Fish edo horrelako zerbait bilatu beharko genuke Spotify, baina ez dago. Arkakuso egunon. Kaixo, egunon! Nola da euri arraina? A ber, zer da euri arraina? Arraina euria? Pues, a ber, zuek imaginatu, zoaztela kaletik, lasai, eta bapaten ikusten duzue hasten dela gris jartzen eta kriston zaparra da botatzen dela, eta hemen, gaude ohituta zaparra da botatzera. Euria, noski. Baina bapatean, tantekin batera, erortzea arrainak.
Ze arrain, a ber. Nola ze arrain, edo zein arrain da gaizki? Ja, baina ezberdina da erortzea pezera bateko arrain naranja txiki bat edo 10 metroko marrazo bat zure gainera. Ja, ala ere, dena gaizki. Eske arraia gainera da kontzeptu bat. Bai. Ez, botatzen badizute aurpegira ogi zati bat, baina aurpegira arraia oso plaf aurpegira da katxeta turka pixkat. Eta zeu saina egongo zen. Karo. Arraino saia zer egongo daba. No? Ez dakigu, kontua da Iranen gertatu zela batean hasi zela euria egiten, literalki, arrainak zerutik erortzen. Ze pasa da, pues, muturreko eguraldi baldintzetan, eta orain, pues, bero negutegi efektua eta bero aldaketa klimatikoarekin, basikamente, pues, badakizue, geroz eta muturrerago joaten direla fenomeno meteorologikoak, eta zer gertatzen da, pues, orain, bapatean eta bereziki Iran eta hor inguruko lekuetan, hain bapatean berotzen da eta uzten da, horrek ere eragina duela, bai begira, hortxe da daude arrain guztiak. Baina pila badira. Eragina duela, aipatutako fenomenoetan. Orduan, imaginatu, baldin badago kriston ekaitza, zurrunbiloekin eta dena, azkenean aireak ere indarra hartzen du leku guztietatik, eta rapatzen du eta xurgatzen du dagoen guztia. Eta tartean ere, ibaietako eta itsasoko urak, eta urroietan zer daude? Arrainak. Eta pertsonak, bai. Pertsonak ez ditu xurgatzen, ez? Getariako hori bezala, ez? Hori gertatu da? Ez. Getarian topatu zuten tipo bat uretan. Igerian. Baina hori ez, azkenean, pues, zurrunbilo horretan, pues, garraiatzen ditu eta beste leku batean ja prezipitatzen denean eta lasaitzen denean aire korronte horiek, jaisten dira eta badirudi, arrain euria dagoela. Baina ikusi ditugu hor irudietan, bazaudela bizirik gainera. Ezkitzai bat ere gustatzen. Hori barkatu, hola poltsa hondi xamar bat hartu, Auretara? 30 bat eta parrilla prestatu. Bueno, hori ere bai. Ez, berde leguna, Iranen. Izan daiteke. Aizu eta, uste duzue, badakizue Batmango badi zinemagilaren oso zalean naizela, Las tortugas también vuelan pelikula, gero, hor autoerreferentzial batasun bat egiten du, Rhino Season edo Fazle Kardagan pelikulan, dordokak egan ikusten direlako, izan daitekela iraniarra da, Iranen gertatutako fenomeno horietako baten arira. Hori da, izan daiteke bai. Ez? Eta kaso arrainak egan ikusi izan dituelako dordokek ere egin dezaketela. Baliteke. Baldetuko diogu Batmango badi. Batman, ze martxa. Pixka taldatu dira ikuspegia, ze hori kontzeptu hori gustatzen zait, baina bestela... Poetikoagoa gehiago, baietz. Poetikoagoa da, baina bestela, Iruñe kontatzen ari dena da, nire, beldur berri bat, nik enuen beldur hau. Nik enuen pentsatzen, egun batean, kalera atera, eta... Eta oreinak erortzea. Ai, ama, mesedez. Pero rinoceronteak. Ez, baina hori, gu hemen ez ditugulako, ateratzen tornado? Tornado, nik uste du tornado esaten dela. Tornado... Bueno, ez ditugu urakanik ez... Tornado eta urakan ez dago zaberdeina, Ez. Tornado da... Bueno, baina... Gutxi gora bera, horrelako tipologia antzerako fenomenoak, ez? Ez hainbeste, egia da geroz eta gehiago ugaritzen ari direla, adibidez, Mediterraneoko kostan. Eta, karo, horietan hartzen duen guztia gero lasaitzen denean erortzen da. A ber, tornado euskeraz da tornado, eta hurakan euskeraz da hurakan, baino atxe gabe. Vale, begira, gauza berri bi ikasi ditugu. Horixe, lehen, barkatu esan. Ez, Iñigok lehen aipatu duenean uste dut zu izan zarela marrazoena, bapatean
pues pentsa marrazo bat justo erortzea ahoa zabalik. Zure gainean. Zube geratzen zara lau zabalik. Kontua da, haizeak tornado batek zenbaterainoko pisua duten objektuak edo izakiak altxaditzak esan nahi dut. Gauza da, horrein ikusi ditugun arrainoiek ez dute pisu handirik. Hoiek hartzen ditu. Baina hipopotamo bat ez du altxako. Sate baterako, Behiak bai? Behiak bai? Bai, urakanek behiak eraman dituzte, bai. Hombre, Ixitasun hau zergatik? Ez, anintzen betatzen hipopotamorik inoiz altxa duen. Nik uste... Gezurretan ari zinelako edo. Hipopotamorik ez dagoelako akaso urakan edo zera larrienak gertatu diren tokietan. Alegia, Wisconsineko lautadan, behiak egongo dira, baina rinozeronteak ez. Bueno, zoologikoren bat egongo da Wisconsinen. Gaino, kaiolapean egongo dira igual. Eizia dator, sartu kaiolara denak. Da kaiola eta guzti eraman. Boa, adibidez. Begira, jo, gaixoak. Ez que arraiek usaia eta... Bai, ni gehiago usainarengatik. Bai. Uda partean, egiten duenean euria usaintzen du modu batera. Bai. Neguan edo udazkenean edo udaberrian, eski usaintzen du desberdin urtaroaren arabera. Pues imaginatu, arrainekin egia da, irudietan ikusi dugun bezala bizirik zaudela. Beraz, ez duela eman aukera asko hor usaina egoteko. Arraizopa ditu dakiokegu? Arraizopa. Bai. Arraizopa zego zauxoa. Bai. Ui, ze zento joa entxe. Arraizopa, bai. Bai, apetaldia, bai. Ze gainera badago giroa pixkat. Arraizoparako giroa. Arraizoparako, bai. Baina, gauzat esango izuete, arraizopa gure gizarteko eta gure imaginario gastronomikoko referentzia bezala pixka galduta dago, Galtzen ari da, baiet? Leku gutxitan dago arraizopa, eta arraizopa ona, gutxitan. Bai, aurrekoan pentsatu nuen hori, geroz eta jatetxe gutxiagotan dago arraizopa. Bai. Arrainik ez dago, euri egiten du arrainekin, ba. Baita, orokorrean salda ere, bai. Salda badago, bai. Ez da, inbeste tabernatan ikusten, hain mitikoa den salda badago. Salda egitean nahiko gauza erresa dela, lan gutxi ematen duen zerbait dela. Baina arraizopa beste kontu bada, bai. Orain, pintxo modernoagoak, eta horrelako txorakerietan ibiltzen garen, galtzen ari da, arraizopa eta saldaren kontzeptu hau. Zer izango da hurrengoa? Gauza esan izuet, nik akaso jandudan arraizoparik onenetakoa, kostatik urrun jandut, Eibarren Arrateko santutegiaren ondoan dagoen jatetxean. Bai, hor badira bi, ez dakit zein den zein, baina bai, Euskal Herriko itzuliko prentxareta egoten dena, hortxe. Antxe jandu nik nire bizitzako arraizoparik onenetakoa. Nik gauza kontatu hori zen, nire arraizopa asko gustatzen zitzaidan, leku batean jartzen zuten arraizopa. Almeja askorekin, ez? Eta pia gustatzen zitzaizkidan, almeja horiek jatea. Eta jatetxea itxi zuten eta guen putetxe bada. Bai. Eta orduan, zuk imaginatu, nire txikitako leku kutxun bat, orain ez naiz ez da gerturatu ere egiten, putetxea bera kontzeptu sekulakon nazka eta gorrotoa sorrarazten didalako, ez? Eta begira, nire oroitzapen goixoak guztiz zapuztu du indarkeria matxistak. Ze putetxetara joatea indarkeria matxista da, Bai, bauz. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Jo, batzuk inun konversazio bat Miley Cyrusi buruz. Bai? Bai. Eta, ze esan zen duten? Ez dakit, bai. Ni oso zalea nahi, kontuz esaten duzunarik. Niri ere gustatzen zait. Bai, baina ez zain beste zale edo ez, hortxe sortu zen, pixkat Taylor Swift, Miley Cyrus, eta ez dakit zer, eta... Baina ze terminotan? Ez dakit oso ondo, Miley Cyrusen kantuak eta baina ez dakit oso ondo ze... Eskatzen ari nintzen nire maikidek konversazioa zeramaten bitartean, eta enien kaso ondia egin. Ze pena, interesagarria da.
Bai, baina... Ia da nik Miley Cyrus gehiago maite duela azken sarietan egin zuen performance zoragarri horrengatik bere musikagatik baino, da bere musika ere, besterik gabe ondo, baina da gehiago kariño pixat hartu dio dela horrekin. Honen nada, guain da lengo astean esan zuen elkarrizketa batean, lengo astean edo guain dela egizakitu oso ondo, Grammy sari horrengatik aldetu zioten, eta esan zuen, bai, Grammy oso ondo, baina nik 20 urte dara matzat hau egiten, Boom! Eta, zue guztu duzue Miley Cyrusek zebrabideak pasatzerakoan zerbait berezi egiten duela? Nik uste dut dauzkala ondan pertsona batzuk altxe egiten dute Miley. Bai. Eta eramaten dute Miley espaloi batetik bestela. Ez uste duzu hori metodo segurua dela? Besten esku egotea ze? Hola, reakzio abiadura pixka galtzen duzu, ez? Ez dakit. Ez oso ondo ulertzen galdera. Bai, eski arkakuxo kontatu zidan lenguan, omen dagoela, ez dakit, zebrabidea pasatzeko segurtasun handiarekin zeharkatzeko modu bat edo. Eta ez dit kontatu zein den, baina hori izan zidan. Bueno, bi aldetara begiratzea ez, izango da? Bai, eta kasu honetan da, aipatu beharra dago semafororik ez dagoenean. Alde bietara begiratzea, baina demagun zaudela, edo bizitzaren lekuan, edo gurutzatu behar duzun zebrabide hori ez dagoela, ez dela asko errespetatzen. Orduan, nola egin kotxeak gelditzeko. Eta zu lasaitasun osoz pasatzeko. Ze egia da azken egunetan entzun edo irakurtzeko aukera izan dela, Nafarroan behintzat, hainbat pertsona harrapatu dituztela kotxeek zebrabidea pasatzen ari zirela. Orduan, kontua da Kanadan, Vancouverren, topatu dutela modu bat. Nahi duzu kontatzea? Bai, nola da? Jarri dute zebrabide baten eskina banatan, olako poste bat, kubo baten moduko batekin, eta barruan, badakizu ez zer dauden. Zer? Ui. Ara? Barkatu. Arkakuso, mesedez arren itzali zuen sakelekoa. Profesionaltasun pixka bat. Barkatu. Ez duen espero deirik. Bueno, zer jarri... Barkatu, baina deia bada pixka ja noventero, ez? Zeinik espero du deia. O 2000eroa, esango dugu. Ez zait bat ere gustatzen, telefono zitza egitea. Osea, zer espreski eta garrantzitsua baldin bada, bale. Baina ez dut gustoko asko. Bideo deiak bai, baina nahi baldin baduzu hauetaz, honen inguruan... Gaur zebrabideakin ari gara. Bai. Kubo bat zan duzu, bai, a ber. Bai, kubo moduko bat, eta zer dago hor? Emango dizkizuet pistak. Dira, laukizuzenak, gorriak, badituzte zulotxoak barruan, eta etxe askotan egongo dira. Laukizuzenak, gorriak, zulotxoak dauzkate eta etxe askotan egongo dira. Osa ez daude etxe guztietan. Nik uste dut baiet, baina kaso daude. Laukizuzenak, gorriak, zulotxoak dituzte? Nere etxean dena eskeda dena da txuria eta egurra eta hola. Ez daukat ezer gorririk? Hori ikusten dena. Aha. Komuneko sifoia. Ez hori ez da laukizuzena. Eta ez da gorria nerea. Ikusten ez dena. Eta gorria da, laukizuzena da, eta zulotxoak ditu. Bai, gorri... Bai, guain ez da gorria. Ez, venga, esango dizuet. Bueno, Julen, a ver, pentsa. Almoda bizkolastikoa. Ez, adreiuak. Ara! Claro, orduan, hartzen dituzte adreiuak, aipatu beharra dago, gomazko adreiuak direla. Orduan, hartzen duzu, eta adreilua eskuan pasatzen zara. Eta orduan, klaro, kotxe guztiak, bestela botatzeko aukera duzu. Zu proposatzen ari zarena da, zebrabidea pasatzeko segurtasun handiz, adreilu bat hartzea eskutan, hau da, mehatxu bat egitea, autoei, eta orduan, klaro, autoek ez dizute ezer egingo, esango dute, emakume honek adreilu bat dauka eskuan, bota egingo dit. Bai. Ez da nik esaten dudana, baizik eta Vancouverreko hirian martxan jarri duten ekimen bat.
Baina, a ber, nik ulertzen dut hori gure herrian, ez dagoelako semafororik, baina Vancouverren? Zergatik? Horrek esan edo inork ez duela errespetatzen? Zerra bide hori? Horregatik. Baina kontua da, froga egin dute, emaitzak eman ditu? Bai, eman ditu, baina antzadenez badakizue... Emaitza izan da... kristal hoiek konpontzen dituztenek negozia egin dutela. Karglas. Karglas hori da. Gogoratu dezagun gomazkoak zirela, ez, baina dakizuenez guk Euskal Herrian abenduaren 28an zer ospatzen dugu. Inusenten eguna. Inusenten eguna. Ingeleraz Fool's Day eta hori apirilean da. Eta hori izan zen ekimen bat, egun horren baitan jarri zutena. Baina, oie, ojo! Hemen irudi bat topatu dute, hobeto esan da, irati lankideak bidali du WhatsAppetik, eta elkarbanatuko dute, kuriosoa da, baina erakusten du, egiazkotasun puntu bat ere badagoela hemen Julen. Claro, ikusi. Gidariek etzekiten gomazkoak. Hori da. Be seen, grab a brick. Grab, lock, wave, and cross. Orduan, imaginatu, emagun hau dela... Ladrilloa, bai. Orduan joaten zinen horrela. Ojo, Hau daukat. Bai. Ikusten duzu? Pues etortzen bazara ikusiko duzu, baina gertuago. Guk Inusente egunean, kotxei, tubeskapean... Globoak? Latak. Latak. Kontserba lata hutsak sokarekin lotu, eta lotzen genizkien, bide gurutzen geratzen zirenean, eta geroan joaten ziren, eta horrela pasatzen genuen Inusente egun hau, umetan. Ez da plantxarra. Politia izaten zen aurreko aste guztietan, etxeko kontserba latak, eta dendetan eskatzen eta ibili, eta sokarekin jarri, eta horrelako... Osea, beste batzuetan, pelikuletan eta horrela ikusi dena ezkonberriei jartzen zaien bezala kotxean, ez? Alde egiten dutenean, bazoek Inusente egunean. Bai. Aizuar Kakuxo, zu agurtu aurretik, ze gertatzen da hoteletan? Zezen movida beti hotelekin? Galdetu nahi nizuen. Zeski aurrekoan, egon ginen lagun talde bat, honen inguruan hitz egiten, zuek hoteletara joan zaretenean, laportu ez, erori zaizue zerbait zuen maletan bueltako bideirako. Edo etxean bapaten irekitzen duzuei, aiba! Inoiz deskuidoan toaiaren bat gertatu izan zaitu, bai. Eta inoiz deskuidori gabe, alegia beharretik ere, gertatu izan zaite, ostras, toaiari gabe egin dut bidai hau, eta urrengo egunetan, ez da nora noa, eta toaiarik ez dut izango, igual, inoiz, hainbeste gola bera aurre atatzi bilitakeo, igual noiz bai. Nik ere deskuitu hona, akaso baino, konsienteki zerbait eraman, ez. Nik ere betire ematen ditut, amenities edo deritzoten oiek, hortzetako zepillo kit txiki hoiek kajatxotan, eta horiek bizitza salbatzeko ondo datozkizu, eta suposatzen da hori zuretzat dela, beraz, hartzen ditut. Beste laula, ze gehiago hartu daiteke hotel batetik toaia bat ezpada? Albornozak eta hola, segun hoteletan? Nik bilatzen egon naizen narengatik, jendeak eraman du denetarik. Telebista eta dena. Baina, kontua da, topatu dudala hotel kate baten presidente bati egindako elkarrizketan, eta galdetzen zioten ea zeintzuk ziren, nolabait gehien osten diren edo lapurtzen diren gauzak. Eta gehien lapurtzen diren gauzen artean badaude, aipatu dituzuen bi. Toaiak eta albornozak. Claro, depende batzuentzat, ez dut uste pertsona horiek ostuko dutenik, baina jartzen du. Batzuk daude bordatuak, beste batzuk ez. Igual jende horrek ero etxean bordatuak enduta bere izena bordatzen die. Ez dut uste. Horretan hiltzen. Baina, beste gauzetako bat ere asko lapurtzen dena omen dira pertsak. Bai. Eta horregatik, claro, gero horregatik gertatzen dena. Eta jartzen dituzela beste pertsa mierda hauek. Gantxoa fijo jarrita eta pertsa... Gorrotoa. Bai. Gainera, egoten dira bakarrik
Gutxi, osea, 3, 4 askoz jota. Bai, ja, ze gauza, pertsena. Baina bai, adibidez, ez dakit, nahi askotan egokitzen zait bidaiatzea arropa gutxirekin, jota fogo lanean, eta dutxara iristerakoan, arropa eskuz garbitu, zintzilikatu, eta lehortzen jarrita. Pertsarik ez baduzu, akabauta zaude. Eta pertsa armario barruan jartzen baduzu, hor ez da lehortzen, hor ezetasun, beraz, ez dakit, kanpoan, edo leio inguruan, edo behintzat espazio zabalean jartzen duzu lehortzeko, eta bai, askotan pertsen behar horrekin, gore biltzen naiz beridekin eta olako asmakizunak egiten. Beharko, da, gorrotagarria direla, armairuetako pertsa fijo hiek. Inigo, badakizu badaudela olako goma elastikoak jartzeko punta batetik bestera. Pulpo moduko hiek, ez? Bai. Bai, esan dizu, arropa zintzilikatzeko. Moduko, bai. Bai, iritsi naiz. Niri oso erabilgarria egin zait. Gero kontua da egan non lortzen duzun engantzatzea. Hori beste kontu bat da. Bai, horregatik nik ez dut hainbeste arropa garbitu behar izaten, esan dut, egunero ari bazara kamiseta eta barruko arropa garbitzen, hori lau arropatxo dira, kamiseta bat, bi galtzerdi eta altzontzio batzuk. Eta, edo bi egunez behin, bikoitza, ez dala, ez dakit, kriston arropa pila jarri behar duzula. Eta, moldatzen naiz, egia esan pulpoak beti eramaten ditut horrelakoetan, ez beti ez, baina batzutan bai. Baina bai, pulpoaren arazoa da gero non lotu, eta behar duzu pulpo bat, luzera eta tensio maila egokitzen dena hotelaren engantzatzea aukerei, eta hori ez da beti gertatzen. Ez da egit. Hori da. Baina, gero ere, aipatu ditugunak boligrafoak, ere batzutan uzten dituzte boligrafoak eta libretita modukoak. Baina hori libretita zuretzako da, ez? Eta boligrafoare bai, pentsatzen dut. Gainera hartzen baldin baduzu egiten duzu publizitatea, esan nahi dut. Nik abesti asko idatzi ditute hoteletako libretitetan ere. Horixe. Baina, aipatzen zuen ere, badaudela, bezeroak ez direla horretaran mugatzen, eta, lapurtu izan dela ere, sardeskak, oilarak eta horrelakoak, kafetegitik edo restaurantetik, eta baita burukoak eta hileko... Jeli orgailuak? Gaur egun dira pizkat merdontzi. Hori da gauza bera. Hotel batzutan egoten dira hilele orgailu onak, eta beste batzutan ez lapurtzeko mierdontzi horiek. Eta mierdontzi horiek, nik daukadan hilearekin, xoxe lehortzezu. Baina, zuk adibidez, zeitezu horrekin, egun pasa? Ez da egun pasa. Egun pasan ere zenuke lehortuko hilea, ez bezartarako balio. Ez, beti eraman behar da gainen. Ai, ama. Bihotzetan odolik Cabernet Sauvignon bat bezain gorri. Cabernet Sauvignonak ere igual apurtuko dira, minibarretatik, baina gero... Komeriak? Gero, tuku. Parranda batzu bota ditu, nik hoteletako minibarrei eskere. Hola, guztia itxi dizutenean benga, guazen hotelera, eta zure minibarratan ere austartuta, osatuko dugu alako... Eta horrengo eguneko AG ekonomikoa? Hori ja beste kontu bat izaten da, baina momentuan, du dakizu, parrandaren beroan dirua garrantzia gutxi. Inoiz ez duzu crowdfundinga egin trago bat eskatzeko. Bai. Aizuark akusa aipatzeko genuen New York eta Dublinen arteko konexioa, baina uste dut urrengo asterako utziko dugula, eta pakian utziko zaitugula, ja dagoeneko asteburua gertu da, azterketak egin behar dituzu, eta tira. Zorterik onena, besarka da handi bat, eta datorren astean izango dugu zure berriro. Mila esker, nire amak erraten zian bezala institutan egonean, gaztelez, que Dios reparta suerte y no justizia. Zortea opa dizugu eta ez justizia. Iruñe, zaindu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. I'm a stone by the river goes on and the river goes on and it's pulling me down.
Morganen temazo honekin eta eguraldi onarekin, ze gure Euskal Herriko txoko honetan eguraldi ona dago, ez dakit Euskal Herri osoan horrela ibiliko den, baino gurean behintzat eguzki izpiak somatzen ditugu eta horrela pozik gaude eta irrikaz astebururako. Beraz, agenda prestatu dugu, ostiralero bezala, zuek asteburu honetan arte eszenikoaz gozatzeko, ez da Oiana? Hoixe, eta egia da, ez ditudala beste asteburu batzuetan bezain beste emanaldi aretoetan edo eta kaleetan eta topatu, asko aurkitu ditut aurrei begira edo aurrentzat direnak, hoiek normalen ez ditu hemen danak aipatzen, ze orduan oso luzea izango litzateke agenda, baina seguru aurkituko duzuela zerbait egia da kalean, ez? Gero eta giro gehiago daukagula, kalera ateratzeko gogoa, eta bueno, guk aipatuko ditugu batzuk. Gaur adibidez, Bilboko BBK aretoan, Egoitz Sánchez egongo da bere errekamari lanarekin. 7:00 izango da lan hau, bere bakar lana da, Doña Perfectita konpainiak sortutakoa, eta bertan bere bizitza, oinarri edo, atal batzuk biografikoak ditu, eta oso lan interesgarria da. Sagastitarrak hemen duela pare bat aste izan genuen Joseba Paolaza, eta aipatu zigun Sagastitarrak antzezlanaren azken emanaldiak eskaintzen ari zirela, beraz, ikusti ez baduzue, hementxe duzue gaur aukera, Lekeitioko ikusgarri aretoan, arratsaleko 8:30. Eta larun batean zer? Inés Aregaxen pastorala eskainiko dute Bastidan, arratsaldeko 3:00 larun bat eta igandean. Eta dantza ikuskizun bat ere badugu, La medida que nos ha de dividir, maiatzean hasi zen Getxoko eszena, kalean jaialdia, eta bertan, bere baitan, Areetako geltokieko plazan 6:30 bihar larun bata eskainiko dute dantza ikuskizun hau. Mugen inguruko lana da, lerroak ere aipatzen dira, eta lerro horiek zer zehazten duten gure bizitzan eta gure egunerokoan. Eta iganderako beste bi proposamen, Iesi Baigorren eskainiko da arratsaldeko 4:00 Iduzkilore antzerki taldearen lan hau. Maika Etxekoparrek zuzendu du eta aktore lanetan arituko dira Bernat Iratzoki Luro eta Maider Beheran. Eta Ainhoa Elizondok egin du musika. Eta bi protagonistak Iesean dabiltzan bi emakume dira bakoitza, bere egoeragatik, baina biak iesi dabiltza. Eta aipatu genuen Izura Azmen 8:30 ostira larumat eta igandero, asteburu hauetan zehar, lurrez estali lana eskaintzen ari direla, eta Ximun Fuxek zuzendutakoa, astelenean berarekin tarte txikitxo bat ez aritzeko aukera izango dugu, beraz, asteburu honetan ere, agortuta egon dira, sarrerak akaso baten bat gera daiteke, kuskusiatu dezakezue, eta hortxe proposamen oso interesgarria. Pentsatzen dut Oiana herriko festa gerturatzen ari diren honetan eta egian antzokietan ez dagoela inbesteko emanaldirik, zituztela inbeste programatzen, zeia orain dagoena da erromeriak, herri bazkariak, meza santuak eta lauak ere zehonak diren, Hombre, herriko festak zehonak. San Juana gertu, Goiuri, urduri? Bueno, gertu. Hortxe. Gaur hasten dira. Bueno, karo, gaur. Gaur tolosa behintzat. Ze luzia gordun. Bai. Erranin ere uste dut, asteburontan hasten direla. Egia esan, pozpozi gaude gaineraz, gaur Sorotan Belegoan kontzertua izango dugu, eta zoragarri. Gerturatu Tolosara, gaur gauean, giro polita egongo da. Hasta las 6 y después he leído unos tebeos de Spiderman que casi no recordaba.
Ba horixe planak astelenean bueltatu, bigarren kaferak, oraindik hemen egongo gara eta badakit jendea galdezkari dela, noiz amaitzen da, bueno, ekainaren 28an izango da denboraldiko azkena, beraz, datorren astan oraindik hemen egongo gara, beraz, etorri kontatzera, asteburuan azkenean plan hauetatik zein egin duzuen. Naiz irratia Gasteiz eta Arabako lautada 81.5. Donostialdea 83.8. Gernika 86.7. Leitza 85.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez de moi, à vos amours. Amaia Bono Jimenez, Gasteiz, sortzaile, ikertzaile eta aktorea. Bizitza osoa darama trebatzen, bai euskaran eta baita arte eszenikoen munduan ere. Arte dramatikoko ikasketak egin zituen Gasteizko TAEN, eta egin zituenetik formakuntzan sakontzen jarraitu du, eta baita ikerketa munduan sartuta ere. Izan ere, aipatutakoaz gain, beste hainbat titulu ere baditu. UCLM-en praktika eszeniko eta kulturako masterra, ekitaldi eta espazio kulturalen kudeaketako masterra, UPNan genero eta ikasketa kulturaletan masterra, eta abar luze bat. Avant que je me déteste, quoi vous dire que les lèvres d'une autre ne vous diront pas. C'est peu de choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà, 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 voilà. Horrez gain, antzerki fisikoan asko sakondu du Odin Teatr edo Obra konpainiekin. 5 urtez, Parasit kolektiboak duen baratze aretoan egontzen ikerkuntza eszenikoa burutzen. Txilen ere, 4 hilabetez aritu zen, eta arlo ezberdinetako ikastaroak egin ditu. Clown, improvisaketa, kale antzerkia. Amaia gaur egun, sorkuntza eta ikerketan ari da buru belarri, baita pedagogia eta prozesu artistikoen laguntzaile lanetan ere. Je vous en supplie, restez longtemps. Ça me sauvera peut-être pas, non. Interes handia du hizkuntza eszeniko berrien bilaketan, eta ohiko sorkuntza, ikerketa edota ekoizpen prozesuetan. Ziur aski, betidanik izan du halako interesa, eta horrek eraman du oso ezberdin eta interesgarriak diren lanak burutzera. Save the Childrenekin, Amnistia Internacional edo ASBE erakundeekin arte eszenikoen bidez transformazio soziala sor dezaketen proiektua koordinatu ditu. Torre de Babel egitasmoan parte hartu zuen artearekin. Cuando las cobras cosan sentido lana sortu zuen. La repetición ere bai. Eta azkenaldian palabreria pesada eta belarri prest lanekin dabil. Azken hau, bere euskarazko lehen sortzelan bat izan da. Ikuskizun eta protestalana, berak dioen bezala. Erronka handia izan omen da beretzat, ziur aski handiena. Elementu biografiko asko baititu, eta mahai gainean euskara ikasten dutenen egoera erakutsi nahi du. Ez du inoiz euskara titulurik behar izan. Jendaurrean hitz egiteari beldurra kentzeko ikasi izan du, eta horixe gainditzeko sortu du antzezlan hau. Gurera, espero dugu inolako beldurri gabe etorri izana. Eta ongi etorri, bigarren kafeko kafe utxera, Amaia Bono Jimenez. Kaixo, Amaia, zuduz. Kaixo, egunon, bueno, eguerdion ja. Bai, eguerdion. Ongi, hemen gabiltza, pixkat beldurrarekin bai, Baina pixkat bakarrik. Bai, oraindik asko kostatzen zait euskaraz hitz egitea, beraz poliki mesedez. Lasai. Ba, lehenengo galdera, horrela beldurrak ja uxatzeko nik egingo dizut, eta da galdera oso garrantzitsua. Baina oso, Galdera da, ea Amaiari kafea gustatzen zaion, ala ez? Bai, jakina, bai. Pixkat,
Bueno, ez adikto da, baina pixkat, bai. Dagoeneko zenbat hartu dituzu gaur? Gaur, bi. Bi, bueno. Niretzat hau ja da hirugarren kafea. Hirugarren kafea. Bueno, Amaia, hasieratik hasiko gara pixka bat, Gasteizen, taen egin zenituen arte dramatikoko ikasketak, baina ordutik etzara geratu, ezta, formakuntzan jarraitzen duzu, oso arlo ezberdinetan, konta iguzu pixka bat nola hartu zenuen Gasteizen taen sartzeko erabaki hori? Ez dakit, txikitatik egon naiz pixkat sartuta arte eszenikotan, nire aizpa ikasi zuen antzerki eskolan ez, baina, bai zeukan taldetxo bat, eta nire oroitzapenetan dago egoera hori. Jerma testuarekin egon nintzen berarekin lan, markatu, nire euskaragatik. Baina, bai, nire aizpa nagusiari lagundu nuen testuak ikasi eta hori, eta gero ni ere, bai, extraeskolarrean ere egon nintzen antzerkian, eta 19 urtirekin erabaki nuen pixkat sakonago sartze, bai. Eta nola gogoratzen dituzu Gasteizen pasatako urte haiek taen? Egia esan da, ni egon nintzenean taen, aldi berean, egon nintzen UNED-ean gizarte hezkuntzan ikasten, eta aldi berean lan egiten taberna batean, eta, ziren urte batzuk pixkat zoroat niretzat, baina, disfrutatu nuen pilo bat, eta justu zorionez eukin nituen irakasle batzuk oso onak, eta dauzkat eskuinak hori, ez dakit, niretzat oso bereziak ziren, bai. Bereziak eta neke handiz. Bai. Etapa hori nekatuta. Baina, eskola zen arratsaldez, beraz, austeburuetan, hori, tabernan, eta goizean, ikast, pixkan nekea, Aipatu duzu, Amaia, gizarte hezkuntza ikasi zenuela, ezta? Ez dakit agian horrek ere eraman zaituen, badibidez Save the Childrenekin lanen bat egitera, ez? Gazteekin aritu zara pertsonen salerosketaren inguruko lanen bat egiten, Amnistia Internazionalekin ere egon zara. Ez dakit horrek, ez, lagundu dizun edo zure barruan badagoen, ez? Arte eszenikoak ere gizarteko gai hauetara eramateko modu bat edo grin bat hor barruan. Bai, niretzat arte eszenikoak izan dira, hori, bide bat, errealitate bat mai gainean jartzeko. Eta, bai, duela urte batzuk erabaki nuen arte eszenikotara bai zuzena, baina, tresna oso garrantzitsua da, izan da, niretzat, egoera batzuk, nola esaten da, nola esaten da eskaparate, leio? Erakusleio, bai, hori. Bai, justu begira, gaur arratsaldean Antzokizarrean, Donostiako Antzokizarrean Agurtzane Intxaurraga ikako zuzendariak egin duen dokumental bat emango da, 35 urte bete dituelako konpainiak, baina ez konpainiari buruz baizik eta arte eszenikoen egoerari buruz. Eta badago dokumental hontan pertsona bat, Carlos Moran izenekoa, bera sareako kide izan da, eta aipatzen du, beretzat ze garrantzitsua diren arte eszenikoak, transformatzeko gizartea, baloreak eta transmititzeko, hausnartzeko, diskusioa, eztabaida sortzeko, ordena eraldatzeko, eta izan beharko liratekeela ondasun publikoa edo izan beharko lukeela zerbait ez bere lekua. Eta gogoratzen dut hori ikusi nuenean zure ideia horrekin, ez? Gogoratu nintzela, zure esaldiren bat irakurria neukalako. Hori lotu dut, bai. Interesgarri zaidalako berak esaten zuena. Baina, Amaia, ezin dugu elkarrizketa hau egin,
Belarri Presti buruz hitz egin gabe. Beste lan asko dituzu, baina bestela gero denbora joaten zait, eta Belarri Prest ez utziko dut alde batera. Ordu, Belarri Prest esan dut, 2023an sortu zenuen ez da, bueno, aurretik bere prozesua izan zuen. Konta iguzu pixka bat, zer den lehendabizi Belarri Prest, eta gero sakonduko dugu pixka bat gehiago lan honetan. Ba, zuk esan duzun bezala lehen, nik urte dezente daramatxat arte eszenikotan, eta aldi berean bizitza osoa daramat euskara ikasten. Bai, txikian nintzenean, A ereduan ikasi nuen, eta, bueno, ikasgai moduan ikasi nuen euskara, eta nire egiteke ikasgai izan da beti. Bai, nik euskalduna naiz, hori oso argi daukat, baina, ez dakit, nik lenguaian daukat nire pixkat trebetasuna. Eta euskaraz ezin dut organikoa hitz egiten, ezin dut, beraz, asko kostatzen zait. Ezki justu gaur euki dut zebateko azterketa. Eta zen uzkunda. Bai, izan da gaur goizean. Aiba. Iraiarako ikusiko dugu, idazlanak ez nituen egin. Eta hori, Belarri Prest zen ja nire azken aukera beldurra galtzeko eta euskara ja barneratzeko. Nik ja topatu, egon naiz barnetegietan, hizkuntza eskoletan, euskaltegietan, eta ez gaitasun hori topatu nuenean, ja zen, sartuko dut nire esparruan, nire lan egiteko esparruan, ea, horrela. Horrela, ez? Eta behintzat, pixkat beldurra bai, galdu dut, bestela ez nintzateke egongo gaur hemen. Bai. Baina, pixkat horrela izan zen, bai. Eta nondik abiatu zinen, ze, karo, leku asko ukiditzakezu, ez? Zure esperientzia ikasle bezala, aditzetatik, aditztauletatik, hitzetatik, uste dut hitzekin ere ez, egin duzula jokoren bat, euskarak baditu ez, oso hitz figuratiboak, edo ni euskara irakaslean ez, eta askotan hitz batzuk ez, irakasten ditudanean oso politia iruditzen zait, ez? Nola sortzen diren edo nolako hitzak ditugun euskaraz, ez? Adibidez, suhiltzailea niri asko gustatzen zait, ez? Lanbideak ikasten ari direnean, ez? Azaltzea, suhiltzaile, ez dakit oso figuratiboa da. Nondik abiatu zara lana egiteko? A ber, esan dudan bezala, lenguaia da nire esparrua, baina ezin nuen. Euskaraz, nola ni ez nuen menperatu euskaraz, ezin nuen horrela lan egiten. Beraz, beste erabakia hartu nuen, estrategiak berriak lortu ditut, Idoia Zabaletari esker ere, bera izan da nire mentorea, eta elkarrekin lortu genituen, beste bide batzuk aurkitzea. Baina, lenguaiaren mobidak ere agertzen dira ikuskizunean. Horrela izan behar zen. Joan den astean, okerrezpanago, estena jaialdian egon zinen, ez? Hemen aipatu genuen joan den asteburuan ospatu zela errenderin. Nolako harrera izan du emanaldi ezberdinetan zehar lan honek, eta zemuzkoa izan zen errenderiko horeretako esperientzia joan den hastian? Horeretan oso gustura egon nintzen, oso ongi tratatu ninduten, eta primeran. Eta normalean, horeretan, orokorrean, proiektu hau euki du harrera oso polita. Egon naiz jaialdietan, korrika kulturalarekin egon nintzen laguntzen ere, eta naiz eta publikoa desberdina izan, beti euki du, nik uste dut proiektu hau ez dakit nola esaten den, baina apelatzen duen maila desberdinetan. Euskara ama hizkuntza duen jendeari, Belarri Prestari, eta orokorrean, nik oso pozik nago, ez nuen espero, eta esan diate denetarik. Ez da nire historia, baina aldi berean askoren historia,
Beraz, bai. Jende asko identifikatuta sentitzen da, adibidez, edo hurbildu dira, jo, bai, egia da, niri hau gertatzen zitzaidan ikasten ari nintzenean, edo horrelakoak izan dituzu, jendearen aldetik? Bai, pilo bat. Bai, asko. Bai, pilo bat, bai. Bai, egon nintzenean ikerketan fasean, claro, eske denok geunden egoera bera. Tipo, bueno, eske baze lotxa, baze komplexuak, baze... Bai, hori eman zitzaidan ere indarrak. Bai, bai, ikustea ez, horre badagoela ez, zu bezala jendea egoera hori bizitzen ari dena edo. Eta aipatu duzu, noizbait, hola, gure artean badaudela, euskaldunak, erdaldunak eta akatsudunak. Bai. Hori aipatzen duzu. Eta harro gaude. Harro gaude. Bai. Eta nola zaintzen dugu elkar edo badago empatia akatsudunekiko adibidez edo nola ikusten duzu egoera zentzu horretan? Ba, dago denetarik. Dago denetarik, bai dagoela jendea, hori, bueno, eskertzen dutela pilo bat gure esfortzuak, baina aldi berean, bai, dago, bueno, pertsona batzuk, tipo, akatsak zuzentzen denbora guztiak, eta hori ez da erosoa, hitz egiterakoan. Bai, pizkat denetarik. Baina, bueno, orokorrean nik uste dut ja, garaia dago, eske politikoki ere daude aldaketak pilo bat, eta, bueno, a ber, gaude bidean, oza, denok gaude ikasten. Zuk umorea erabili duzu lan hau egiteko, ezta? Bai. Eta ironia, okerrezpanago, hori hasieratik argi zenuen zerbait izan da, ikerketa prozesuan pixkanaka forma hartzen joan dena? Ba, zen ondorio bat. Bai, prozesuaren ondorio bat. Bueno, nola proiektu hau benetakoa da, osea, eske bizitza pixkat divertigarria modan hartzen dut, eta, bueno, pues ya está. Guazen honekin, eta, bai, askotan gertatzen zait, ez daukat hasieratik pentsatuta, tipo, humorerekin lan egiten, baina gero, bueno, pues, agertzen da. Akatzetan, osea, dago humorea, ere? Bai, hori egia da, ez? Eta hortik ikasten da, eta hortik buelta ematen, eta jokuak eginez, eta ona iritsiz, eta... Aipatu duzulen, ikerketa prozesu bat eukizuen lan honek, orain esan duzu, ez? Batzuetan hor humorea ateratzen zaizu, normalean zure sorkuntzak nolakoak izaten dira? Eukitzen duzu ideia bat eta hortik abiatu, edo ikerketa batean gai bat interesgarria iruditzen zaizulako ari zara eta hortik ikusten duzu ikuskizun baterako aukera, edo nola izan ohi dira sorkuntza hauek? Ba, proiektuaren arabera, bai. Belarri Prestekin adibidez, bai, hasieratik ja zegoen ideia de, bueno, pizkat justifikatzeko nire euskarako maila zen proiektua. Baina, beno, aurreko proiektua Palabreria Pesada egin nuen Damian Montes de Ocarekin, da nire kidea, eta bueno, ez genekien ze hot izango zen, baina bai genekien, tipo, bueno, lenguaiaren jokua. Eta ez da gai bat, baizik eta medio bat, edo bitarte, bai. Eta hori, proiektuaren arabera, baina ikerketa fasea beti dago. Bai, beste, zaudenean sartuta proiektu batean, beti zaude, dokumental bat, edo liburu bat, edo artikulu batzuk, edo, bai, zaude horretan sartuta, eta bai. Orain aipatu duzu, Belarri Prestekin ez dakit emanaldi gehiago badituzun hemendik gutxira edo, eta eskuartean baduzu beste ikerketa prozesun beren bat, beste lanen bat, eskolak ere ematen dituzula esango nuke, oraintxe eskuartean zer duzu? Bueno, oraintxe bertan nago sartuta koordinazio taldean, eskratxe gaua prestatzeko, eskratxe gaua da ekitaldi bat egiten dugun urtero Gasteizen, da erakusleio bat artista emergententzat,
edo, bueno, daukaten material testatzeko publikoekin, izango da iraian, eta justu oraintxe bertan dago deialdia irekia. Epea bukatuko du ekainaren 30ean. Eta hor, eta bueno, aldi berean, gaude lan egiten proiektu europar batean, Jana Guilarekin eta Idoia Zabaletarekin, eta, bueno, beste Claudia Diazekin, bera da portugues koreografoa bat, eta gaude prestatzen pixkat, bueno, ez dakit nola esaten dudan, manual bat artistentzat lan egiteko eskoletan, eta bai, bueno, gaude hor, ikerketa moduan, eta datorren urterako ekiko dugu eskarmenta bat eskola batean, eta bueno, bai, izan dira, bi urte honetan izan dira oso kanporantz egoteko, eta nago pizkat, bueno, no, ez nago sortzeko prozesuetan bera, baizik eta, bueno, arte eszenikutan, baina beste modu batean, bai. Baina ze interesgarria, ez? Askotan aipatzen dugu, hori, hezkuntzara nola bideratu, edo gazteengana nola iritsi, orduan helburua pixka da hori arte eszenikoak hezkuntzara bideratzeko aukerak edo aztertzea? Bueno, ikerketan ari zarete oraindik. Bai, daude helburu zuzenak pilo bat, baina, bueno, gaude ikusten momentuz, bai, eta adosten ere. Agian aurrerago, hitz egin dezakegu horri buruz ere zurekin, Amaia, ez? Bai. Izan daiteke oso interesgarria izan daiteke. Bigarren kafe bat. Hori da, bigarrena, burrengoan. Ados. Goizeko, bueno, guardiko 12 gainean ditugu, beraz, saioa agurtu behar dugu, agurtzeko unea iritsi da. Amaia, eskerrik asko gurera etortzagatik, kafea hartzera, oso kafezalen zaren einean, bueno, kafeina Amaiak igo ditugu, beraz, eskerrik asko, esan bezala beste kafe bat hartuko dugu aurrerago. Bai. Oiana, zu ere agurtu behar zaitu? Bai, baina datorren astean hemen izango naiz, Bai. Ba, nire bai, hemen izango naiz datorren astean. Oraindik izan dugu ez dugula ikasturtea maituko, ez da, Oiana? Ez, lehen esan duzu ez dakit, aste bete, ez bi geratzen dira oraindik, Baina, bueno, bi aste poliki izango dira, gainera ja hemen Tolosan gaudenez, bueno, San Juanetan sartuta egongo zeate, eta biharamunik ez, Goiuri? Txintxo? Ni beti txintxo. Hoi zalantzan jarriko dugu. Beti txintxo eta beti hueltak amaria. Bai, noski. Esan bezala, entzule gu bagoaz, baina astelenean hementxe izango gara egunero bezala, goizeko 10:05. Astelenetik ostiralera egoten baikara hemen, zuekin, 10:00 12:00 gutxi gora bera, gauza askotaz hitz egiteko eta datorren astean ere, gonbidatu paregabeak izango ditugu, beraz badakizu asteburuan ondo pasa, txintxo ibili, bueltak amatxo hori, deskantxatu, eta astelenean etorri gurekin kafe hartzera eta disfrutatzera, esan bezala gu hementxe egongo gara. Agur, agur! El sol quemándoles la entraña, con una foto 2x4 que se derrite en el silencio. Eran las 9 de la mañana, Santo Domingo 8 de enero, con la paciencia que se acaba. Keep calm and bigarren kafea.